dela bera ez handia, eta nahi dugu ezan euskara bizi nahi dugula eta musu asko. Aiton tamonek horrela erakutsia, esan ziguten euskera zela oso hizkuntza bitxia. Galtzea dago ta galdu ez dedin, ez dago inolaz itxia. Gure euskera ez dedin izan hizkuntza zar antzia. Maite, zaitu, musu bat. Elkarrekin euskera 365 egun. Aupa!